Bezperako sugarrak itzali ostean, gure ama eta amumen antzera irten gara plazara dantza egitera. Herri osoko emakumeok batzen gaituen soka, aria, eten ez dadin. Gaur, tradizioa bakarrikitz moduan hartuta, herriko adin desberdinetako emakumeak batu gara, geurea den dantza honi dagokion lekua eta bere benetako zentzua, eguzkiari berari dantzan egitea, bueltan emateko helburuarekin.